Kaixo, hauze da liburuko 59. orrialdeko 5. ariketaren 2. partea, bai? Ze A eta B ereduak beste bideo batean egin dugu. Bueno, ekuazioa razionalak, lehenengo gauza egin behar duguna da izendatzaile komun bat ipini bi ataletan. Bai? Beraz, kasu honetan x karratu eta lauren arteko mkatea da lau x karratu. Beraz, lau x karratu izango da hiru zatikien zatitzailea. Izendatzailea. Bale, orain zatiki baliokideak atera behar dugu. Beraz, lau x karratu zati x, lau x, bider bat, lau x. Lau x karratu zati x karratu, lau bider bat, lau, eta lau x karratu zati lau, x karratu, bider iru, iru x karratu. Orain, bi ataletan biderkatzen dugu bider izendatzaileagaz, bai? Eta modu horretan simplifikatzen dira. Beraz, geratzen jakuna izango dira bakarrik izendatzaileak. Beraz, dekogu lau x gehi lau berdin iru x karratu, bai? Eroaten dugu gai guztiak x karratu positibo den atalera, beraz, eskumaldera, iru x karratu ken lau x ken lau, orain, berdin dauzku ipintzea 0 berdin edo berdin 0. Vale? Beraz, hau esabatu nahi dut, hauze, horrela. Vale. Orain ebasteko, bigarren mailako formula. X berdin, lau, plus, minus, erro, lau karratu, minus lau, bider iru, bider minus lau. Zati, bi, bider iru. Beraz, lau, plus, minus, hau da, amasei gehi berrogeta sortzi da irurogeta lau, zati sei, bai, beraz, dekogu, x dala lau, plus, minus, sortzi, zati sei, eta hemetik bi emaitza lortzen dugu. Lau gehi sortzi ama, bi zati sei bi, eta lauken sortzi minus lau seiren, simplifikatuta minus bi eren. Vale. Bi soluzio daukaguz, eta soluzio hauek konprobatu behar dira. Beraz, ordezkatzen dugu, lehenengoa x azpi bat bardin bi, bai? Eta ordezkatzen dugu. Beraz, bat zati bi, gehi bat zati bi karratu eta lau, bardin, bueno, izendatzaile komune pintzen badugula lau, bi gehi bat, beraz, iru laurden. Iru laurden da emondako soluzioa? Osea, bueno, emaitza edo bigarren atalean, bai. Beraz, ondo. Lortutako bigarren soluzioa, minus bi eren. Ordezkatzen dugu. Bat zati minus bi eren, gehi bat zati minus bi eren berbi, bardin, tepintzen dugu, emondetan lauela, iru laurden, goazen garatzera. Hau izango zen, minus iru biren, gehi, hau da, lau bederatziren, alderantzizkoa bederatzi laurden. Pinten badugu izendatzaile komuna lau, minus iru bider bi minus sei, mugitzen jatala. Minus sei, gehi bederatzi laurden, eta honek emoten dozku, iru laurden. Eta iru laurden, bebai da, eragiketak emoten dozkun emaitza, beraz, ondo. Beraz, kasu honetan, lortutako bi emaitzak dira ekuazioaren soluzioak. Ekuazio honetan, ipinten badugu mkatea, izango dira izendatzaile guztia biderkatzea, beraz, bi bider x gehi bost, bider x ken lau, zatiki guztietan. Zatiki baliokideak ateratzen baduguz, lehenengo zatikian biderkatu dugu, bider bi, eta x ken laugaz. Beraz, x gehi bat, bider bi, bider x ken lau. Bigarren zatikian biderkatu dugu, bider bi x gehi bost, beraz, bat ken x, bider bi bider x gehi bost, eta hirugarrenean biderkatu dugu bi binomioekin. Beraz, bost, bider x gehi bost, bider x ken lau. Bale, horrengo pausoa izango litzateke biderkatzea izendatzaileak, edo errezago egiteagaitik, lehenengo biderkatzen badoguz bi atalak izendatzaileekin, simplifikatuko doguz, bai? Izango zen, bi bider x ken lau, bider x
gehi bost, bale? Hemen goien ipintzen dut, zez jata sartzen eskinean, bai? Orduen orain simplifikatzen doguz, bai? Eta geratzen jakuz bakarrik zenbakitzaileak. Biderkatu egiten doguz garatzeko, kasu honetan daukagu bi bider, bi binomio. Lehengo biderkatuko doguz bi binomioak. Beraz, x gehi bat bider x ken lau, banatze propietatearen bitartez, x bider x, x bider minus lau, bat bider x, bat bider minus lau. Beraz, x karratu, ken lau x, gehi x ken lau, gehi. Bigarrenean gauza bere egingo dugu lehenengo binomioak euren artean, bat bider x, bi aurrean, bat bider x, gehi bost, minus x bider x, minus x karratu, minus x bider bost, minus bost x. Eta hirugarrenean gauza bera, lehenengo binomioak euren artean, bosta aurrean, bost bider, eta banatze propietatea, x bider x karratu, x bider minus lau x, gehi bost x, ken hogei. Vale. Guztietan biderkatu baino lehen zenbakiarekin, lehenengo laburtuko doguz kako artean daukaguzanak, bai? Beraz, dekogu bi bider x karratu, ken iru x ken lau, bai? Gehi bi bider minus x karratu, ken lau x gehi bost, bai? Eta azkenengoan bost bider x karratu, eta minus lau x gehi bost x da x, ken hogei. Orain biderkatzen dugu, bai? Bi x karratu, ken 6x, ken sortzi, gehi, barkatu, ken, bi bider minus x karratu, minus bi x karratu, bi bider minus lau x, minus sortzi x, gehi 10, eta beste aldean, bost x karratu, gehi bost bider x, bost x, bost bider minus hogei, minus 100. Bale, hurrengo pausua, edo pasatzen dugu gai guztiak lehenengo atalera, bigarren mailako ekuazioa dalako, edo bestela, behar bada, inbeste zenbaki direnez, ondo datorkigu batzutan laburtzea. Bai? Naiz eta berriro idatzi, zenbaki gitzeokin, arrisku gutxiago daukagu erratzeko. Bai? Beraz, lehenengo atala laburdu eskero, bi x karratu, ken bi x karratu, 0, bai? Minus 6x ken sortzi x minus 14x, eta minus sortzi gehi 10 bi. Eta orain ja, bigarren ataleko gaiak pasadaik eguz beste atalera. Minus bost x karratu, ken bost x gehi 100. Vale, argiago. Eta orain ja laburtzen dugu, minus bost x karratu, minus 14 ken bost minus 19x gehi 102. Vale, x karraturen koefizientea positibo ipintzea gaitik, biderkatzen dut bider minus bat, bi atalak. Bai? Beraz, aldatzen doaz ikus guztiak. Bost x karratu, gehi 19x, ken 102. Hori egin daikegu gure badugu. Bai? Bestela, bigarren mailako ekuazioen formula eroaten duguz, ekuazio hori, bai, aurrekoa. Vale? Bueno, orduen, eroaten badugu formulara geratzen jaku minus 19 plus minus 19 karratu minus lau bider bost bider 102. Zati bi bider bost. Login eskero, daukagu x berdin minus 19 plus minus erro berrogeta bederatzi, zati 10. Etemetik, bi emaitza. X azpi bat bardin kalkulo egiten badugu 3, eta x azpi bi berdin minus 34 bosten. Bueno, azkenengo pausoa, egiaztatzea. Egiaztatzen dugu, x azpi bat berdin 3, ordezkatzen dugu ekuazioan, 3 gehi bat lau, zati 3 gehi bost sortzi, gehi bat ken 3 minus bi, zati 3 ken lau minus bat. Eta hau garatzen badugu, izango da lau sortziren edo bat biren, gehi minus bi, zati minus bat bi, eta hau da bi bider bi lau gehi bat bost biren. Eta bost biren da, emondako bigarren atalaren adierazpena edo. Bigarren emaitzarekin, minus 34 bosten, ordezkatzen badugu, eta hau astiro egingo dugu, minus 34 bosten gehi bat,
zati minus hogeita malau bosten gehi bost. Gehi, bat ken minus hogeita malau bosten, zati minus hogeita malau bosten ken lau. Vale, hau garatzen badugu, daukagu. Izendatzaileko ipinita bost, pues bost ken hogeita malau da minus hogeita bederatzi bosten, zati izendatzailean bost bider bost, hogeita bost ken hogeita malau, izango litzateke minus bederatzi bosten. Gehi, bat gehi hogeita hamalau bosten, izendatzaile komuna ipinita. Izango da, bat bider bost bost, bost gehi hogeita hamalau, hogeita emeretzi, mugitzen jatala. Hogeita emeretzi bosten, eta izendatzailean, ipinezkero hemen izendatzailean bost, izango zen, lau bider bost, hogei, minus hogei, minus hogeita malau, minus berrogeita malau, bosten. Bueno, lehenengo zatikia aztertzen badugu, bi zatikiak bestera batera, igual hobeto ikusteko. Minus hogeita bederatzi bosten, eta zatiketa marra ipini beharrean, ipinten badugu bi puntuak, minus bederatzi bosten, ikusten dugu biderketa gurutzatua egiterakoan daukagula minus hogeita bederatzi bider bost, zati bost bider bederatzi. Ikusten dugu argi eta garbi bostak simplifikatzen direla. Eta beste bi zatikin arteko zatiketan baita. Beraz, geratzen jakuna, bada minus hogeita bederatzi zati minus bederatzi da positibo, hogeita bederatziren, eta gero hogeita meretzi zati minus berrogeita malau, minusa, hor geratzen jaku, eta orain, izendatzaile komuna ipini eskero, daukagu berrogeita malau. Berrogeita malau zati bederatzi, bider hogeita bederatzi, eunda hirurogeita hamalau. Ken, hogeita emeretzi, zati berrogeita malau. Kenketa egin eskero, eunda hirurogeita hamalau, ken hogeita emeretzi, da minus hogeita hamabost, berrogeita malauren. Eta simplifikatuta, izango da, bost biren. Beraz, hauze da, ekuazioan agertzen den bigarren atalaren adierazpena. Beraz, lortutako bigarren emaitza, bebai da ekuazioaren soluzioa. Beraz, biak dira ekuazioaren soluzioa.